Bidali digutelako andereñuak eta hemen oneri buruz lan bat itxeko. Gustoko dute irakurtzea. Denetatik idazleak eta daude eta eurekin ezagutzea eta... Aurrek 11 arrazoi dituzte Durangoko azokara etortzeko, baina denen ahotan euskal kultura. Gure kultura sustatu eta indartzearen beharraz mintzatu dira. Liburu asko daudelako eta oso garrantzitsua irakurtzea. Gaur goizean beraiek izan dira protagonista. Guztira 1200 Euskal Herriko 36 ikastetxe ezberdinetatik etorritakoak. Iparraldetik? Soperatik. Deustotik gatoz. Irunetik. Gehienak irakurle finak omen dira. Bi egun besterik ez ziren falta Mitxaelen urtebetetzeko egunerako. Zer gomendatzen didazu? Gomendatzen dutxut kriskitingo liburua. Eta noski, diskoak ere ez dinantzi. Gatibu. Aize hotza zarazu, urotzotza zarazu. Ikasleentzako jarduerak ere ugaritu egin dira 59. edizio honetan. Denetarik ikusi dugu, sormen tailerrak rap erara esaterako. Korputza daukagu estresez betetaz. Egun batez idazle ere bihurtu dira, eta mugikorrak kudeatzen ere ikasi dute. Arrizko handixera geure datu pertsonalak eta bitxen bareu. Ederki aprobetxatu dute euren eguna ikasleek.